Greba egun haute gaur Osakidetzan pandemiarekin lotutako gutxieneko zerbitzuak ehunekoak badira ere. Satxe, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deitu dute gaurko greba Osakidetzako zerbitzu guztietan. Hala lanuztearekin, osasungintza publikoan hobekuntzak eskatu dizkiote Eusko Jaurlaritzari, iragan ostiralean mailako arretako langileek egin bezala. Sindikatuek langileen eta herritarren ezinegona eta asperraldia salatu dituzte eta kritikatu dute osasun sailak pauso bat bera ere eman ez izana eta neurri bat bera ere hartu ez izana osasun sistema publikoa suntsitzen duten desartikulatzea eta prekarizazioa eteteko. Gainera, larunbatean Osakidetzako lehen arretako grebaren biharamunean, milaka lagun mobilizatu dira Bilbo, Gasteiz eta Donostian Osakidetzaren defentsan zerbitzu horrek pairatzen duen kolapsoa eta erietxetako gainkarga salatuz. Arratsaldeon guztioi, 2 urteko geldialdiaren ostean, Euskal Herriko txoko asko erabat murgildu dira inauterietan asteburu honetan zehar, ehunka dira herri desberdinetan aratusteekin lotuta ospatu diren ekintza kulturalak. Horrela, jaiz eta protestez guztida besteak beste, Euskal Herria asteburu honetan. Bada, aipatutako osasungintzako beharginen aldarriak izpide, Izaskun Duke Euskal Herria Bilduko Bizkaiko batzarkida izan dugu gurean gaur gonbidatu nagusi gisa. Horrela eman du osasungintzaren inguruko iritzia entzun dezagun. Azken aldian errepikatu direnak eta aspalditik datozen aldarrikapenak direla, esan beharko dugu. Izan ere, gure sistema, osasun sistemak, orain dela 15 urtetik ona izan duen bilakaera izan da, kaos batera, eraman gaituzte eredu honekin eta langilek aldarrikatzen dutena egokia da gaur egun, baina esan zitekeen ere egokia orain dela 15 urte. Beraz, esan behar dugu aldaketa estrukturalak behar ditugula osasun sisteman. Era berean, Amaia Maior, Satxe sindikatuko kidearekin hitz egiteko aukera izan dugu gaur eta modu honetan azpimarratu du enplegua egonkortzeko beharra. Langileen ezaren aurrean, bakarreko irtenbidea bada enplegua egonkortzea eta horretarako ezinbestekoa da lanpostu berriak sortzea, daukagun egiturazko plantilla biztanleen beharretara egokitzeko. Beraz, behar dugu etorkizunari begira plan finko bat langileen handituz plantilla egokia izateko. 3 lurraldetako manifestazioak 8 jendetsuak izan dira, gizartea gure aldarrikapenak duinak direla ulertzen duelako. Gaiz aldatuta berriz, Ertzaintzak eta Barakaldoko udaltzaingoak 20 eta 23 urteko 2 gizon atxilotu dituzte gaur arratsaldean, barte gauean emakume bat taldean bortxatzea eta indarkeria erabiliz lapurreta egitea egotzita. Zabalik jarraitzen du ikerketak eta Ertzaintzak jakinarazi du, beste 2 lagun ere ikertzen ari direla. Eta zoritxarrez indarkeria matxistaz gabiltzan honetan, asteen honetan hasi da, Gasteizen egindako krimen matxista bikoitzaren epaiketa. Arabako probintzia auzitegia astelen honetan hasi da, epaitzen 2018ko apirilaren 20an Gasteizen emazte ohia eta amaginarreba ohia aurrez pentsatuta hiltzagatik akusatutako gizona. Fiskaltzak 50 urteko kartzela zigorra eskatu du akusatuarentzat. Bestaldetik, zinegoak LGTBI+ zinema eta arte eszenikoen Bilboko jaialdiaren 19. edizioak indarrak berrituta ekingo dio arratsalde honetan irekiera ekitaldiari. Ekimenak zuzendari berria du, emakume gainera laitzaren azan, eta edukiz leporaino dator pandemiak ez omen duelako, ertzetan egiten den zinema ekoizpenean eraginik izan. Tsunami batek bezala dena estali duen pandemia honek hainbat gai utzi ditu bazterrean, antzuran, horietako bat, ihesa. Bilboko zinegoak jaialdiak beti presente izan du gai mingarri hori, baina gaur hasiko den edizio honetan arreta berezia jarriko diote 40 urte betetzen direlako ihesa agertu zenetik. Aurten gainera, presentzialtasunaren itzulerak eta Euskal Herriko geografian zabaltzeko egindako esfortzuak bultzada emango dio jaialdiari. Izan ere, ez da zinema jaialdi soil bat, antolatzaileek adierazi legez, bakoitzak bere burua nola izendatu eta bizi nahi duen erabakitzeko askatasun aldarri gisa jaio zen.
Antolatzaileek ohar baten bidez jakinarazi dutenez azken bi edizioetan bezala Irisarrira itzuliko da aurten Euskal Herria zuzenean festivala uztailaren 1-tik 3 ospatuko baitute 26. edizioa. Gogoratu dute iazko edizioa testuinguru berezia izan arren, arrakastatsua izan zela Irisarrira hurbildu ziren 100 laguntzaileei eta jaialdian parte hartu zuten milaka pertsonei esker. Hala 26. edizioni begira, dozena bat batzorretako kideak lanean ari dira dagoeneko hitzordu ahaztezin bat prestatzeko. Uztaila oraindik urrun dagoela jakinda ordura arte itxaron nahi ez dutenentzako hitzordua prestatzen ari dira gainera. Martxoaren 26an Biarritzen ospatuko duten Euskal Herria zuzenean udaberria ekimena hain zuzen ere. Arratsaldeko 5etan Amets Arzaiuzek eta Mark Parranmonek zuzendutako Altsasu gaura dokumentala proiektatuko dute Le Royal Cinema aretoan eta ondoren solasaldia egongo da Arzaiuzekin. Poteo alaitu batek emango dio segida egitarauari eta gaualdia Mizanbu gaztetxean amaitzeko. Lerroburuekin bukatzeko aldiz, nazioartean gerra hasi zela 5 egun bete direnean, Ukrainako eta Rusiako ordezkariek negoziazioei ekin diete. Ukraina eta Bielorrusia arteko mugan bildu dira ordezkariak. Tropa errusiarrak Ukrainan sartu zirenetik, bi aldeen ordezkarien arteko lehen elkarrizketak direlarik. Giroa erabat gaiztoturik, Volodymyr Zelenski Ukrainako presidenteak aitortu du, deus gutxi espero duela bilkuratik. Halaber, Bielorrusiako presidente Alexander Lukashenkok hitz eman du, batzarrak eta bertaratzeko egin beharreko bidaiek irauten duten bitartean, ez dela inongo indar armaturik aireratuko herrialdean. Hala, asteburuan adostu bezala, Bielorrusiak hartu du batzarra. Errusiaren aurkako kanpainan gainera Bruselak aire eremua itxi die Errusiako hegazkinei eta Esmundik eta Rusia Today edabideen emisioak ere debekatu ditu. Berriki Ukrainako bigarren hiririk handienean sartu dira errusiarrak, Kharkiven eta Errusiako hainbat banku, SWIFT nazioarteko sistematik kanpo utzi dituzte. Putinek berriz alerta gorenean jarri ditu arma nuklearrak maneiatzeko arduradunak. Lerroburuak horrela, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea greba eguna dute gaur Osakidetzan. Pandemiarekin lotutako gutxieneko zerbitzuak, ehunekoak badildin badira ere lan uztearekin, osasungintza publikoan hobekuntzak eskatu dizkiote Eusko Jaurlaritzari, iragan ostiralean lehen mailako arretako beharginek egin bezala. Greba eguna dute Osakidetzan, besteak beste inbertsio handiagoa eta baliabide zein langile gehiago eskatzeko. Izan ere, sindikatuen ustez, osasun sistema publikoaren etorkizuna jokoan dago. Lan baldintza duinik gabe ez baitago kalitatezko osasun arretarik. Dice alto y claro a Osakidetza que la situación que tenemos no se puede soportar más. Hau ez da arazo koiunturala, arazo estrukturala, baizik eta behin-behinekotasunean dauden milaka lanpostuak hor finkatzea. Konponbideak martxan jartzen ez baldin badia, mobilizazioekin jarraituko degula, aurrera egingo degula, ezinbestekoak diala. Neurriak jar ditzan mai gainean, guzti horiei konponbidea jartzeko. Respeto a los profesionales, respeto a la ciudadanía y respeto a la acción negociadora y a la... Hori bai, grebak ez die eragin pandemiari lotutako zerbitzuetan ari diren langilei. Hotz kasuen jarraipena, erauzketak, zein txertaketa egiteko ardura dutenei. Eusko Jaurlaritzak eguneko zerbitzu minimoak ezarri baititu pandemiari lotutako zerbitzuetan ari diren beharginei, baita etengabeko arreta puntuetan, larrialdietan eta garbiketan ari direnei ere. Larun batean gainera osasungintza publikoaren alde martxa jendetsuak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Horrez gain ostiralean lehen mailako arretako langileek greba egin zuten. Lanuzteak egin dituzte Euskal Osasun Zerbitzura berehala baliabide gehiago bideratzea eskatzeko eta osasun sistema publikoaren prebarikazioa eta desegitea azalatzeko. Eta bai larun batean, bai gaurko protestetan Osakidetzako langileen aldarrikapenekin bat egin dute gizarte eragileek, besteak beste pentsiodunen mugimenduak.
Bada lan ustez gabiltzala Amazonek azpi kontratatutako e-box last mile paketeria banatzeko enpresako langileek ere greba eguna dute gaurkoa aurreko astelehenean egin bezala. Lankide baten berkontratazioa exijitzeko eta enpresa laben afiliazioaren aurka jartzen ari den zigorrak salatzeko antolatu dute protesta eta hain zuzen hortaz aritzeko Aritz Tegitu labeko kida izan da gurean, halaxe deskribatu du egoera. Enpresaren gandik jaso dugun erantzuna, gure aldarrikapen guztiei eseskoa izan da. Guk argi ikusten genuen kaleratutako langilea berron hartzea ezinbesteko baldintza zela greba bertan bera utzi ahal izateko, eta enpresak argi erakutsi digu ezetxe hartu duen erabakia bertan mantenduko duela eta ez duela kaleratutako langilea berron hartuko. Beraz, negoziaketak etenda daude eta ikusten dugu ez dagoela jarrera aldeketarik Amazonen subkontrata enpresa honen partetik. Izan ere, argi du errepresioaren bidearekin jarraituko duela eta beraz ez duela aldaketarik emango bide horretan. Ostera, zehaztu dute Araban non jarriko dituzten Ekiolaren eguzki parkeak. Agurain, Amurrio, Arraia Maeztu, Kuartango eta Zigoitian eraikiko dira, balio txikiko lurretan udan Arbeo. Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak eta Mondragon taldeak 5 parke fotovoltaiko sustatuko dituzte Arabako kuadriletan. Helburua da ekimen publiko-pribatuaren bidez energia berriztagarria sortzeko proiektuak bultzatzea. Energia Arabako Foru Aldundiaren sozietate publikoak eta Ekiola egitasmoak bultzatu dituzte Arabako proiektuak. Kasu honetan ere bai, 0 kilometroko energia bat izango da. Energia sortu, kudeatu, gertutikan eta gure hurbilen dauden eremuetan. Agurain, Amurrio, Maeztu, Kuartango eta Zigoiteko udalerrietan eraikiko dituzte azpiegitura fotovoltaikoak eta dagoeneko zehaztu dute zer lurretan jarriko dituzten eguzki panelak. Arduradunek adierazi dute erabilgarri dauden lursaiek hektare bateko azalera hartuko dutela. Lurzoru antropizatuak direla, balio txikikoak eta berreskuratu egiten direla erabilera hori emateko. Lautadan Aguraingo lurretan jarriko dira plakak eta 3 megabateraino instalatzeko aukera emango du. Gorbeialdekoa Zigoitean ezarriko da, proiektu aurreratuenetako bada eta 2,25 megabaterainokoa. Aiaraldean eraikiko den azpiegitura ostera Amurrion izango da eta 1,7 megabateraino instalatzeko modua izango da hor. Añanako parkea Kuartangon eraikiko da eta 1,2 megabateraino instalatzeko aukera eskainiko du. Mendialdeko parkeak berriz Arraia Maeztukoak 1,5 megabateraino instalatzekoa. Datozen hilabeteetan hasiko dituzte administrazio lanak, proiektu bakoitzari dagokin lursaia lotzean. Albiste ona da, esaten nuen, kokapena badugu, eta orain tokatzen zaiguia herritarrei aurkeztea hau egia dela, hau posible dela, eta martxan ari garela. Eta tarte horretan, herritarrei proiektuaren inguruko informazioa emateaz gain, bazkideak lortzeko kanpainare egingo dute. Ingurumenaz gabiltzala gainera, Jaurlaritzak hondakinen kudeaketari buruzko 2020ko datuak eman ditu. 2018tik 1,1% jaitsi da birziklatze tasa, errausketak gora egin du eta Euskal Herrian Gipuzkoan dago birziklatze tasarik handiena. Une oro hondakinak sortu bai, baina horiek nola kudeatzen ditugu. Eusko Jaurlaritzak 2019 eta 2020 urteko datuak argitaratu ditu. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan orotara 40,9%koa izan zen birziklatze tasa 2020an. Aipatzekoa da ordea urte bererako 40%koa behar zukela Europan, udal hondakinei dagokienez. Gainera 2018 urtean, 3 herrialdeen udal hondakinetatik 40% joan ziren birziklatzeko prestaketara, birziklatzera edo konpostatzera. Alegia 2018tik 2020ra 1,1% jaitsi zen birziklatze tasa. Legearen arabera joerak alderantzizkoa izan beharko luke. Horrez gain Europako legediak agintzen du bildutako udal hondakinen 1,55% birziklatu beharko direla 2025erako, 1,60% 2030erako eta 1,65% 2035erako. Euskal Herrian Gipuzkoan dago hiri hondakinen birziklatze tasarik handiena. 2020an 1,55%ra iritsi ziren Foru Aldundiak emandako datuen arabera. Gainerakoetan nabarmen txikiagoa da tasa hori, 1,33% ingurukoa Araban eta Bizkaian eta 1,40% ingurukoa Nafarroan. Ipar Euskal Herrian 1,25% ingurukoa da, Bilta Garbik emandako datuen arabera.
Afera honetan Eusko Jaurlaritzaren hondakinak prebenitu eta kudeatzeko 2030ko plana aurkitzen da. Europak eta Espainiak ezarritako helburuak betetzeko bide orria da. Plan horrek dio betea dutela hondakinak berrerabiltzeko prestaketa, birziklapena eta valorizazioa 2018rako 160%raino areagotzeko helburua, 163ko portzentaja lortu baitu. Tasa horretan ordea errausketare kontuan hartzen da, eta ez birziklatzeko prestaketaren, birziklapenaren eta konpostaren kopurua soilik, 142 izango litzatekeena. Europako Batasuneko legediak eta Espainiako estatukoek ordea ez dute errausketa kontuan hartzen birziklatze tasa kalkulatzeko. Jaurlaritzak aldiz valorizazio energetikotzat jotzen du errausketa. Ordea, larrun eta soldoko gaina oian berritzari ekin diote. Lapurdialdeko bigmenditan, iaz 800 hektarea errezituen sutaren ondorioei aurre egiteko, Hego Lapurdiko lurralde poloko hautetxiek kalteturiko eremuetan oianak berritzeko apostua egin dute. Beronda 31.000 euroko diru zama erabiliko da xede horretarako. Euskal Elkargoaren laguntza funtsa Donibane Lohitunerako erabili behar bazen ere, 2021ko otsailean larrun eta soldoko gainean izan ziren sute handien eraginez diru laguntza hori mendien oian berritzarako bideratzea erabaki dute. Gogora ekarri behar da Lapurdiko aldean ezazik, Nafarroan eta Gipuzkoan ere sarraski handia eragin zutela suteek. Aldaketa klimatikoari ondoen eusten dieten eta bioaniztasuna babesten duten zuhaitz espeziak lehenetsiko dira, horien artean aritz kandugabea, artelatza eta mazpilak. Helburua kakalardo eremita edo kaprikornio handia bezalako espezie babestuen bizia sustatzea da. Eta gaiz aldatuta, emakume nazioarteko eguneko aurtengo kanpaina aurkeztu berri du Izaskun Landaida emakundeko zuzendariak, Beatriz Artolazabal Justizia eta Gizarte Politiketarako sailburuagandik lagunduta. Neskei euren gorputz eta itxura fisikoaren gaineko presiorik gabeko etorkizun bat eskatzea eskatzen du hain zuzen erakundeak. Mezua itxaropenekoa izatea nahi dugu. Uste dugu aldatzeko garaiz gaudela, posible dela aldatzea egoera hau, posible dela neska gaztei beste etorkizun bat aurkeztea, posible delako ekiditea gure gizartean haziz doan emakumeen gorputzen kosifikazioa, hipersexualizazioa eta euren gorputzen perfekzioaren exigentzia. Euskal Herriko mugimendu feministak berriz, pasaden ostegunan egin zuen aurtengo asmoen iragarpena hain zuzen ere, martxoaren 8an sistemari su ematera deitu du mugimendu feministak. Hala manifestazioak egingo dituzte Gasteizen, Bilbon, Donostian, Baionan eta Iruñean zapaltzen gaituen sistemari sua antolakuntza feministak gure garra lelopean. Emakume guztiontzako jendarte irisgarria exigitzen dugu. Sistema honi su eman nahi diogu, nazkatuta gaudelako eraiak eta erasotuak izateaz. Ezin dugu onartu emakume bakar bat gehiago eraia izatea, emakumeon gaineko indarkeriak jarraitzea. Instituzio publikoak ere indarkeria horren erantzule dira, ez baitituzte baliabide nahikoa jartzen, ez arretan ez da prebentzioan ere. Indarkeria haiek zuzenean eragiten ez dutenean, gure hitza auzitan jartzen dutenean esaterako. Gure kontra, gorrotoz eta morruz, iraultzen den askatasunaren esanahia utxaldu duen eta feminismoa jopuntuan duen faxismoak tokirik ez duen jendarte bat eraiki nahi dugu. Aurten ere, martxoaren 8an zentro eta periferia guztietan mobilizatuko gara. Baionan, elkarretaratzea arratsaldeko 6etan izango da Merkatu plazan. Bilbon, 7:00 hasiko da mobilizazioa Jesusen bihotzean. Donostian, Antiguako tunelean elkartuko gara arratsaldeko 6:30. Gasteizen manifestaldia 7:00 abiatuko da San Anton plazatik. Eta Iruñean 8:00 aterako gara Antoñutitik. Hiriburu ez gain, herri zein eskualdeetan 11 mobilizazio antolatuko ditugu. Lagunak, aizpak, kideak, amak, amonak, auzokideak, izebak, lehengusinak, emakumeok jar gaitezen martxan, olioztatu dezagun makineria. Ez gaitezen egun solte hauetan geratu, antolatu gaitezen dena aldatu eta kaleak betetzen jarraitzeko. Denak aske izan arte. Gora borroka feminista!
Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak Mikel Zabalza omendu dute asteburu honetan, Orbaizetan, asteon Jaurlaritzak Zabalza biktima gisa aitortu ostean iraganda ekitaldia. Naiz Idoia Zabalza arrebak omenaldiaren ondotik egindako elkarrizketan esandakoen arabera, sendiak sentimendu gazi gozoak izan ditu Orbaizetan. Aurrea pauso handi bat hori da Mikel Zabalzaren senideen iritziz, Eusko Jaurlaritzak ura estatu indarkeriaren biktima izan zela aitortzea. 12/2016 legearen gerizpean, Zabaltzaren senitartekoek Jaurlaritzara jo zuten aitortza esken legearen xedea baita motivazio politikoko indarkeriaren testu inguruan, giza eskubideen urraketak jasan dituzten biktimei errekonozimendua eta erreparazioa ematea. Eskariak aztertzeko ardura duen balorazio batzordeak aldeko ebazpena argitaratu zuen ostiralean eta horrela, Eusko Jaurlaritzak biktima gisa aitortu du Zabaltza, senidei, legez dagokien kalte ordaina pagatzarekin batera. Zabaltzaren senitartekoek esan dute euren helburu nagusia, euren anaiari buruz egia jakitea dela. Aurrera pauso garrantzitsua da. Inoiz imaginatuko ez genukena. Hein handi batean, bere bizitzarekin batera, ebatzi zioten duintasun hori itzultzen dio. Egun, 3. printzipio horretara ailegatu gara. Aurreko bien gainetik pasata, edo kontrako bidean nahi bada. Baina horrek ez du esan nahi, horiei uko egiten diegunik. Lehenengoari batez ere, egia baita, kalte ordain nagusia. Beraz, badakigu aurrean bidea luzea dugula oraingo. Horrez gain Eusko Jaurlaritzak 3. gradua eman die Basauriko eta Martuzeneko espetxetan dauden motivazio politikoko 8 euskal presori eta ukatu egin die beste 26 kartzeletako tratamendu batzordeek hala proposatuta. Jaurlaritzak iazko urrian hartu zuen bere gain espetxeak kudeatzeko eskumena eta errezkero onda 50 presori gradua aldatzea onartua bazuen ere motivazio politikoko presorik ez zegoen horien artean. Beraz, lehen 8 dira orain 3. gradura igaroko direnak. Beatriz Artolazabal Justizia, Berdintasun eta Gizarte Politikako sailburuak, El Correo egunkarian eginiko elkarrizketa batean eman du gradu progresioen berri. Baina ez du xehetasun gehiago eman, ikusteko dago 3. gradura igaroko diren presoak, zeintzuk diren eta gradu aldaketa hori zertan zehaztuko den ere. Hau bete biktimen elkarteak ordea jakinarazi du gaur bertan, Auzitegi Nazionaleko fiskaltzara joko duela gradu progresio horiek aztertu ditzan. Azken asteetan izan ere, Auzitegi Nazionalak 3. graduan zeuden 3 preso itzularazi ditu kartzeletara, fiskaltzaren eskaera aintzat hartuta, Inigo Gutierrez, Unai Fano eta Jon Crespo. Eta eguneko albisteekin bukatzeko kultur arloan aipatu dugu lerroburuetan ere. Gaur da astekoa zinegoak LGTBI+, zinema eta arte eszenikoen Bilboko jaialdia. Ni nahi dudana izango naiz. Nahi dudana izango naiz. Ni naizena naiz. Con diversidad, con libertad. Libre. Zinegoak Bilboko zine eta arte eszenikoen LGTBI jaialdia da. Aurten aldarrikatu gure duguna da, inposatutako etiketarik gabe bizi nahi dugula. Askotan bizitzan ipintzen dozku etiketak, gizarteak berak inposatzen dizkigutenak, eta guk uste dugu etiketa horiek nahi badugu gainetik kendu alditugula, guk gureak sortu alditugula, eurekin jolastu, esperimentatu, berriak asmatu, eta nahi duenak behintzat etiketarik izan, horiek hartu eta ozen aldarrikatzea. Orduan, aurtengo kartela, ildo horretatik egin dugu, hainbat hitz berreskuratu dugu euskeraz, Euskal Herri osoan erabili izan direnak, soropila, lumatza, kapasa, guk ere beste esanahi bat eman diegu eta 4 haizetara zabaldu dugu. Eta guzti horien bilaketan, gaurtengo orezko saria Albertina Karri izango da, ze Albertina Karrik filmografian edo bere zinean bilaketa hori egiten du, bere pertsonaien bidez, eta berak sexu karga handia dauzkan pelikulak egiten ditu, urteak daramazki laburmetraiak eta luzemetraiak egiten.
Bai, zorionez aurten zinegoak aurrez aurre antolatzeko aukera izango dugu, igaz lortu genuen osta-osta, baina ez genuen gonbidaturik izan nazioartetik, aurten bai, Marenek esan duen bezala Albertina Karri izango dugu, baina beste asko bai etorriko dira. Zinegoak proiekzio bat baino gehiago da, topagune bat da, jendearekin elkartzeko, saretzeko, realidade berriak ezagutzeko, begirada zabaltzeko, eta uste dugu aurton, otsailaren 28-tik martxoaren 7-ra, hori egiteko aukera izango dugula, eta beraz oso pozik gaude. Nik uste aurtengo edizioan aipatzekoa dela, nobedade bezala laburmetraietan 2 atal berri sortu ditugula, maitasun poliedroak eta trantsizioak, ez? Eta, lehen urteetan bezala edukiko ditugu emakume zuzendariak osatzen duten laburmetraien atala, eta baita haurtzaroa eta nerabezaro transak jorratzen dituzten laburmetraiak ere bai. Orduan hori, Fik, Dok eta Krak, horiek guztiak egongo dira Golema Alondiga zinemetan, eta gero badira gai bi batez be gure programazioan askotan agertuko direnak. Bata da apur bat, euren sexualitatea askatasunez bizitzeagatik edo horren saiakera egiteagatik jasarpena jaso duten edo represioa jaso duten personen istorioak munduko hainbat herrialdetan, baita gurean ere, hori alde batetik, eta gero GIF birusarena, ezta? 40 urte bete dira GIF virusa agertu zenetik, eta justo gainera gu orain beste pandemia baten erdian egonda, iruditzen zitzaigun ere oso importantea gai hori lantzea, ondino ere estigma sozial handia badagoelako gai honen inguruan edo gizarteak badaukalako, ez? Eta orduan beharrezkoa ikusten dugu bebai, gure kasuan zine eta kulturaren bidez gai hau lantzea. Eta eguneko albiste jagurre esateko, jarraian musika batekin utziko zaituztegu, izan ere ez da besterik gurean gaurkoz, zirkuluko ibilkaria da jarraian entzungo duzuen kantua, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu esatarian ondo izan eta bihar arte.